zer modu zaudete? Egunon. Hor kanpoan ikusi dut Sandwich Lab, hau laborategi bat ala? Ia. Banik hau ezagutu nahi dut, etorri zaitezten erekin. Badakitu hain dela gutxi ireki duzuela, noiz ireki duzue? Baduela 2 aste. 2 aste? Bai. Nor pentsatu zuen ireki bardu horrelako bat? Bueno, ni daramat urte pila bat ostalaritzan sartuta, eta nahi genuen proiektua gastronomi inguruan izatia. Eta bi aizpen artean. Basu kalden eta bestek eramaten du hemengo asunto guztia. Hori da. Hori da, bat eskuak dira eta bestea burua. Zer eskaintzen duzu hemen? Bueno, ditugu 5 sandwich ezberdin, eta gero sartzen ditugu aste batean edo hilabetean karta berri moduan, kontzeptu berriak, jendeari gustatzen zaion. Eta gero ere erreposteri artesanalaren ere Baita ere, askotan entzun dugu, janari azkarra, ez dela inona, zuek zer esango zenukete? Produktua printzipala da, zenean ohituta gaude restaurantean kalitatea egon behar duela, baina zergatik ez street food edo janari azkar batean, ez? Zein da zuen sandwich hola arrakastatxuena? Bueno, gure best sellina azken finean chicken pestoa da. Prestatuko aldiazu chicken Noski pestoa. baietz, Venga, guazen. Oiana, zuk ere lagundu behar duzu, Lehendabizi, ogia moztu. Vale. Bueno, hau puxkur ogia da, Bai. olio ogia, ogi naturalak erabiltzen ditugu, sandwich guztietan. Bueno, lehendabizi, pestoa jartzen diogu, ongi. Holaxe behar dueli. Tomate naturala egiten dugu, Oso ongi. Oilaskoa nik egiten dut ere bai, labean, zitriko pila batekin, eta holaxen. One sandwichera, bega. Hoi da. Nik uste dut hau hemen bakarrik ez, honek ere food truck batean, honek arrakasta handia izango dula pentsatzen dut. Edo catering batzuk prestatzea, egitea edo, ez? Hori da nahi duguna ere bai, baita ere. enpresekin cateringak eta coffee breakak arkeztea. Zer iruditu zaizu, Mikel? Oiana, ziun, Eli, artista zara. Segurazki gehiago irekiko dituzue, eta hortan segi. Aio, kuadrilla! Aio! Sandwich Labek lortu du nire kalitatezko seiua. Mikel, zurekin joango naiz. Nerekin torriko zea? Bai. Kalera? Bai. Hoize ongi, goazen Oiana. Hoize ongi, torri. Bueno, Oiana, gaur ingo degia turistiko, bai? Bai. Zuen lokala berria da, eta jende horrela rimatzeko eta etortzeko eta ezagutzeko batez ere, bale? Perfecto. Nahi dugu jakitea hor dagoela, bale? Hori da. Venga, oso ongi. Sandwich Lab, hementxe dago. Oso goxua sandwichak, agur majas. Hortxe dagoz, hortxe gaude Sandwich Lab. Biaforaren ondoan. Zer moduz gaude? Probatu nahi, artista! Oso goxua da, probatu Bai. nahi. Haizu, sandwich zale altzeazu. Bai. Gustokok dituzu? Bai. Oso goxua da, benetan. Zein da zueri gustatzen zaizuen gehien sandwicha? Nei oilaskona. Bai, begiratzen Egunon. ari zinen handikan kilometro batera esan duzu, ke suerte hemen. Probatu? Zeren dira elaboratuak. Proba ezazu, berria da. Venga. Oiana, esan zer da kamarruan, a ber. Bai, dauka oilaskoa, dauka tomate raiatua, lima, eta gero dauka pestoa. Diferentea da. Etxean ez ditugu horrelakoak egiten, eta hauek bai. Baina etxean prestatzen dituzu sandwichak? Ez duzu prestatzen. Ne gustatzen zugaldea sartzea, bakarrik platea garbitzeko. Oso ongi. Probatu, eta zure iritzia jakin nahi dugu. Oso goxuak dira, diferenteak dira. A ber, guixilixirik ongo gara, zuk ongi daztatzeko. Zea harrapatzen dizu, zer daka, osagaiak, a ber, zerbait. Pesto, bai, Hori da. oso ongi. Oso na, oiasko daka, Tekstura ezberdina Bai, gehiago eta... Etxean egiten dituzu zuk horrelakok? Ez. Hau ez da jamon jor gazta. Jemeran. Horrela, zer da gehiena gustatzen zaizuna hor? Pestoa. Pestoa. Lima toke hori bai... Bai. Oso ona. Bai, hor nahitzen nuke zer aldatuko. Ez, hau perfecto. Mila esker. Zuri! Bueno, badakizuen non gaude, nortxe gaude, bale, kuadrilla. Beitu, Mikel, guazen horregen gana. Itxoin pixkat Oianan, baitu. Bai. Azkeneko zatitxo da. Niri gustatuko litzaidake pixka bat ere probatzea, bale? Zaizu inporta? Ez. Venga, hartu zuk ez bazaizu inporta hau. Ze goxua.